Zergatik urbildu zen, eta nik hori askotan ikusi dut euskal literaturan, zergatik urbildu zen baroja euskaldun jendearen gana, alegi kasunetan da, euskeraz mintzazen zena ere, ez? Eta, sanon konuke, azkar, baserriko jendia, manin helak, arrantzariak, hartzaiak, zergatik urbildu zen. <coughs> Uste dut, arestiere arrazoi beragatik urbildu zala, ba, gizartean azkenak zirelako. Gizartean azkenak zirelako. Gizartearen piramidean, behaiek zeuden, BBan, gu geunden. Zan izuk, gure aitona, manek, aiz zeuden, bebean. Eta beraz, hor berak aurkitze zuen, behintzat urbiltzeko lehen, lehen arrazoia. Beste arrazoi badauka beak, jende Euskaldun apal hori maitatzeko. Eta da, bere ustez, lotuta dagoelako jende hori, ari bat daukalako jende horrek, kristautasun aurreko, hainbat modu, bizimodu, pensamolde eta jokamolde delako ekin. Alegi ja, behak esaten du, paganoak dira esaten du. Euskal Herriko hartzai asko, orain dikere paganoak dira. Eta hor San Juan egunian egiten duten, Eh, hainbat zeremonia eta ez du aipatzen bide bat ez zuarena baizik eta aipatzen du urarena, aipatzen du urarena, esaten du hori da kristautasuna baino lehenagokoa. Beraz, berari hori da beraren txat Euskal Herria berriro planteatu behar dugu, Zegertatuzan Unamunarekin, Zegertatuzan Barrojarrekin, eta ez dugu eskatu bihar, eh, askok kantasko kant guztia zizion Barrojarri, dantek esan zuen bezala, asko egiten dute e, txebarrun daude, lehio daukat eta ekaitza dago ze anpoan, da eskatziote dute jendeari ekaitzan dago nahi, onla edo hartara joakazak, bueno, joakazak, errez esaten du gelan daunak.